ordu erdi bat jongo beha ustez, ez? 10 aldea etorria, bai, hortxe, bai. Basekitzuen hilari egongo zara, basekitzuen ikusmin hau eguela? Bai, atzo ginen hitzen gainea, a ber noiz etorriko, porque nahiko petaute gozala, eta justu da azmain deula, así que perfecto. Goguakin ikusteko pelikulia? Bai, oso, gaina uste gure herriko badaula, eskotiar bat, nola zan? Inigo Aranbarri, ez da? Bai, Inigo Aranbarri, eta, bueno, a ber zen moruz. Durangotik, bertakoenaz. Gaurretzara beste batzu bezain goiz ibili biharra euki, ez tozo? Bai, oitxeilaran egon binaz, baina, bueno, ia sarrera hartu aldo dat, eta gogo asko dekote ikusteko pelikula. Zer da erakartzen zauena pelikulatik? Bueno, apur bat danak, zuzendario bai, Eneko Sagardoi aktori hemen Durangarra da, eta apur bat Euskal Herriaren historian, bueno, usteote oso politi izango dela. Tu oso zuek behintzat, ez da? Bai. Etorri gaztekit. 10 kaldea deula, ustez, ordu ertitxo bat. Ordurako behauen hilaria edo? Ba, jango zian, gure aurretikan bastante zion, egia esan. Da, gure atzetik denboa gutxin asko indare bai, eta hoxe lortu, así que, bueno, gustoa. Hori izan gaur goizeko helburua? Gaur goizeko helburua hori izan, jazta. Horrek esan gura gogoa dakotzela, ez da, pelikulia ikusteko? Bai. Zer da, hola, erakartzen zabeina edo, ze... Tokian ikustet, nun grabatu da, justo gaina oporra hauetan izan gea, Iratiko basoan, eta, bueno... Agortu dira sarrera, bale? Azkenen ez da posible izan, ez da? Ba ez, egon gaiara, baina ontsi izan da bezarrerak agortu diela eta bentsat Irati gaur ez ikusiko. Baina da, zinemetara heltzen danean, orduan ikusteko asmoak. Bai. A ber, aukera egun. Bueno, berezia da, ez? Beste festivaletan ere egon gara, egin genuen ja Donostin Euskal Herriko estreinaldia izan daiteke, baina bereziki importantea da Durangoko azokan, ze azkenan, bueno, Irati euskal mitologiari buruz da, euskararen bitartez transmititu diren elezar horietan dago oinarrituta eta euskararen kulturan, ez? Ordan niretzako bizikoa behar zuen izan hemen egotea, ez? Durango azokan, hemengo euskararekin gozatzen duen jendearekin partekatzeko. Durangoko azoka oso plaza garrantzitsua da guretzat eta Euskal Herrian oro har, eta gainera publikoari ere irekiko zaio, beraz oso gogotsu gaude, oso gogotsu. Oso emozionatuta, niretzako bigarren aldia da. Sitzesen ikusi nuen lehendabiziz eta hau izango da bigarrena, eta Sitzeseko esperientzia horren potentea izan zen, gelditzen zarela apurtxu bat ez dakizula ondo. Orain ikusiko barriro eta iaz zentratuko nazo beto. Eta ganera Durangon, Euskal Herrian, kultura honen, gure kulturaren jaialdirik handienean, ezin aproposagoa da. Leko izan behar zuen, ez da Irati? Bai, izan behar zuen eta nintzen gauz. Bueno, Eneko Sagardoi, gaur Irati aurkezten da, zeure herrian, nola ari zara bizitzen? Oso egun polita, ez da, hemen ezagunez inguratuta eta Durangoko azokan eta hainbeste jente ezagunekin. Euskal Herrian behin bakarrik eman dela, Donostian, eta hau da, bisu bat ja otsailerako, ez, jendea zinetara etortzeko. Ikusten da, ikusmina behintzate piztu duela, izan ere, sarrerak berehala agortu dira, jendea ilaran dago, horrek ze suposatzen du zuretzat? Hombre, oso pozgarria, ez da, hainbeste lan egin ostean beti horre itzalean itxaroten eta ikustea jendeak benetan gogoa daukala pelikula ikusteko eta badagoela hor espektatiba bat, beldurra ematen du, baina pozak irabazten dio, ez? Ze seinalea da, gero zinetara heltzen denean, benetan interes bat badagoela eta gustatzen bazaie, ahosagokoak ea funtzionatzen duen. Hombre, nik espero dut jendari gustatzea. Nik lan egiten dut beti, ni publikoa naiz, eta publiko moduan egiten dut. Eta orduan, espero dut, ni publikoaren parte naizen enean, jendeari ere gustatzea, niri gustatzen zait. Paulek eskaini ostanean egiten dudan pertsonaia, ez dut gure izan zein dan, ikusiko duzue, gelditzen masaria ikusten ikusiko duzue, baina altxor bat, joiatxue da, oparik, sekulako oparia niretzako pertsonaje hau eskaini izana. Zeu zara, protagonista, zeu zara izenburu ematen dion Irati hori. Zer suposatu du pelikula honek zeuretzat Edurne?
Hasiera batean kriston erronka oso gogotsu hartu nuena, gogo handiak nituen, eta oso babestua sentitu izan naiz prozesuan, beraz, naiz eta izan den pelikula bat gogorra, eta denok ezagutzen dugu Euskal Herria bere meteorologia eta mendiak, eta eder azaltzen dira pelikulan, baina bueno, ez dut bat ere, rekuerdo txarrik, pelikula egiterako garaian ekipo guztia edo zein departamentutan zegoelako oso implikatua jakiten zerbait berezia egiten ari ginela. Da sinestezina pelikula. Da niretzat esperientzia ikaragarri bat, da epikoa, historikoa, maitasun historio bat, munstroekin jakina, Paul Urquijoren munstroekin, eta da benetan ikusgarria esango nuke, ez? Ez gaude dituta horrelako pelikulak ikustera eta gutxiago euskaraz eta guk eginak, ez? Eta uste dut konplexurik gabe dela pelikula oso anbiziotsu bat eta zer esan handia emango duena.